hau disko horra da eta datuak biltegiratzeko balio duen diskoa dela esango genuke. Gaur egun disko horrek terabaiteko kapazitatea dute, baina hau konkretuki 80 giga ditu. Eta orain, ordenagailuan sartu dugu. Eta orain, musa, kale hor, hemen sartuko dugu. Eta elikadura konektoreak hau zare txapela gauz eta konektatzeko balio du. Eta zantzeko hau txartel grafiko da. Hau ordenagailu honek betetzen funtzioa pantalla imagena jatzi da. Porto honetan konektatzea, justo. Hemengo barre honetan. Hain berdana jarri beretu isen. Sakau fuerte, klak entzun arte. O klak. Klak ez, baina zain arte. Enkajo arte. Da tornillo dutu. Orain ondo jarrita da. Hauek gran memoria egin. Hauek itxena ordenagailu honetan nahi dan informazio prozesoa, ez gure erik egin hauek hemen konektatu guztiak. Mikroprozesorin ventilori ondu notei beti zoka xak. Zogaluk, ramanak da. Barkau, zogalo ez, edapen erretena. Da, hau, sakauzko gore bakarrik katiatzak, klak bat entzutea. Da, gero soltatzen nazu, horri sakatzen gerra. Da, ja, konektatu da.